Oiartzunek eta Errenteriak gaurtik aurrera geltoki berriak dituzte. Oiartzungo geltoki berriaren ezaugarri nagusietakoak beirate handiak, diseinua diafanoa eta eraikuntzaren ezaugarri bereziak izango dira. Fanderiako geltoki berriko nasak oinezkoen sarbidearen arteko mailan daude. Hori dela eta igogailua eta kristaldegi handiak ditu. Azpiegitura garrantzitsuak Gipuzkoar guztientzat. Berriz ikaltu gara, bi geltoki hauen obrak amaitutzat emateko eta herritarren zerbitzura jartzeko Euskotreneko erabiltzaile guztiek erabil ditzaten. Gaurko ekitalde honekin, Oarsolde honetan Euskotrenek eskaintzen dituen zerbitzuak modernizatzeko eta hobetzeko asmoa egi bihurtu dela esan dezakegu. Instituzioen arteko elkarlana funtsezkoa izan da azpiegitura hauek martxan jartzeko.